Kaixo lagunak, gaurkoan zizarearen eta mingainaren ipuinak kontatuko dizuet. La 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 Kaixo ukondo. La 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 Kaixo sorbalda. La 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 Burura iristean, igo gai hartu zuen, eta mingainaren atea jo zuen. Mak-mak, mak-mak. Orduantze, belarriaren atzean eskutatzea erabaki zuen. Mingainak, atea ireki, aurrera begiratu, gora, bera, alde batera, bestera, eta zuen ez inor ikusi. Atea iztea erabaki zuen. Zizare orduan bere eskutalekutik atera, eta berriro mingainaren atea jo egin zuen. Mak-mak, mak-mak. Orduantze, beste belarriaren atzean eskutatzea erabaki zuen. Mingainak atea ireki, aurrera begiratu, gora, bera, alde batera, bestera, eta ez zuen ez inor ikusi, apurtxo bat haserre atea itzi zuen. Zizarea orduantze bere eskutalekutik atera, eta berriro mingainaren atea jo zuen. Mak-mak, mak-mak. Orduantze, bizkarraren atzean eskutatzea erabaki zuen. Mingainak atea haserre ireki zuen. Aurrekotan ez zelako inor egon. Eta haserre ireki, haserre aurrera begiratu, gora haserre, bera haserre, alde batera, bestera, eta ez zuen ez inor ikusi oso haserre atea iztea erabaki zuen. Hau! Zizarea jostari zegoen eta jolastu nahi zuen, beraz, berriro atea jotzea erabaki zuen. Mak-mak, mak-mak. Baina oraingoan mingaina zai zegoen eta segituan atea ireki eta kanpora atera zen eta zizareari esan zion. Barkatu mingaina. Ni bakarrik jolastu nahi nuen, ez nekien haserretuko zinenik, jolasean nengoen bakarrik. Mingaina orduan lasaitu egin zen, eta zizareari izan zion. Zizare, lasai egon. Nahi duzun guztietan, nire gana etorri zaitezke jolastera. Zu? Lasai, joatea, eta ni jolasera aterako naiz. Zizare orduan posposik, agurtu egin zuen. Agur! Mingaina anderea! Agur, Zizare! Mingaina orduan, atea lasaitasunean itzi zuen, eta Zizareak igogailua hartu, eta etxerako bidea hartu zuen. La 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 Agur sorbalda! La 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 Agur ukondo! La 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 Eta lotara, eta lotara Loa, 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 loa egitera. Eta alabazan, edo ez bazan, zar dadila kalabazan. Eta atera dadila, zuen herrietako plazan.
Musu bat.